Bueno, zortziko txikiak insaituko. Tijonen Bluren Rebelio Medieval abestia dago. Unai, familia medikoa zara. Astero nire etortzen zaizu, gaitz bat edo beste duela esanez. Katarro ez bada, berakoa edo bizkarreko mina, eta gaur ere, hortxe daukazu. Txanda noiz iritsi zain, esperoan. Unai familia medikoa, eta nirea astero, gaitz batekin edo bestekin, konsultara etortzen den gaixoa. Kaixo mediku jauna, ninago urduri, temperatura baju, koloreak txuri. Grano bat dut hemen, haundi bezain guri, ziurrenago baina, kiste bat dirudi. Astebeten 4 aldiz zatozu onantza, berriro ere bajaz egin nahi dezu dantza. Ez dezu ezer ere nere ustez antza, zuk daukazuna baita alperkeri latza. Zure alde ezin eman 12 erdi duro, baina nere gaitzez nago hain seguro. 12 zerbeza edanta agudo, komunera joaten naiz 3 minuturo. Martxa azkarra da bai egilea esan da, orain egin diguzu zure propaganda. Edan gaberori zintezkezutan ba, etzera azkar joango 40 edan da. Alare badut beste gaitz bat hain harina, maite mindu naiz eta nolako ezina, ezezkoa jaso dudana propina, nola senda dezaket bihotzeko mina. Orduan nahi gabeak zaizkitzu bai batu, bihotza erituta zara konturatu. Baina ez zintezke zukora pilatu, erremedioa badu beste bat bilatu. Berazola sendatzen da bihotz goibela, aprobetxatu zemen bertan nagoela. Enekien nola azaldu bestela, zurekin ligatzera etortzen naizela.
Orduan gaur nerekin zure alegina, badituzu arrakta, badaukazu grina. Askar sendatuko zenduen zuk mina, hasieran hortikan hasi zan bazina. Horrelako aukeraik ez da izaten maiz, zure hitzek utzian naute modua laiz. Sarrera nuena dena mindena gaitz, aizu pixka bat hobe sentitzen naiz. Gaixorik zegoena sendatu datita, hobetu du pultsoa, hobetu du tinta. Baina hobezen duen lehenago hasita, hemendikan kanpora egin dezagun zita.